Urte asko pasatu ditugu matematikako arloa gaika lantzen, eta ikusten genuen behar genuena zerbait borobiltzea. Borobiltzea, orokortasun baten bezala hartzea, pixka bat gaurkotzea, eta beraien bizipenekin ere lotzea. Zeren, ez genuen lortzen aurreko urtetan hori egitea. Orduan hasi ginen arakatzen, eta gustatu zitzaiguneki. Ikusi dugu, beraientzat erakargarria izan dela, zaila be bai. Ze hori uztartzea, bapatean, 5. mailan, ez genuela ezagutzen hasiera batean, kosta egin da. Lehenengo hiruhilekoa izan da pixka bat, egokitzapen garaianena, baina 2. hiruhilekotik aurrera izan da, beraien kabuz eraman dutena eta gu laguntzen egon garena, ez? Eta konturatu dira, zenbat gauza diren etxekuak, ikusten ditugunak, pentsatzen dugunak matematika ez direla eta matematika direnak. Orduan, uztartu dira eguneroko gauzetan, baina bestera batera. Orduan, azkenien matematika ez da soilik matematika izan. Ibili gara baita ere, matematika ingurumena lantzen, gizartean zer gertatzen den, ekonomia denetariko izan dugu gai moduan. Orduan, nik uste dut gauza asko ikasi dituztela, eta beraiek ni behintzat gustora ikusi ditut. Gu bebai, Eta zepostasuna gainera gogoratzen dut, ikasi zutenean, estelak formulekin egitea. Hori izan zen mundiala ze bapaten esan zutena badakit. Egia da, asko gustatu zaidala, asko daukagu oraindik ikasteko, hori egia da. Ez daukagu esperientzia oso sakona honetan, baina nik uste dut denbora oraindik badaukagula sakontzeko eta urteetan ere asmoa jarraitzeko honekin momentuz behintzat, ezta.